Katja udalekuak. Katja eta lagunak argazkiei begira. Uda gogoratzen ari dira. Haiek egunak, haien zenbat lagun? Autobusez joan ziren udalekuetara. Gehienak pozik, baten bat gogori gabe. Kantuan zihoazen denak. Birika betean. Patziku izan ezik. Ran, roberran, po, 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 po. Patziku burumakur zioan. Zer duzu? Galdetu zion Katjak. Kezkatuta nago. Erantzun zion Apeka. Batzuetan pixe egiten dut ohean. Bai, ulertzen dizut. Joan eta joan, heldu ziren azkenean. Antzinako etxe zar bat zegoen aurrean. Andereño ekinek fandelekin lagundu bitartean, bi maisu maestra hurbildu zitzaizkien. Ongi etorri, gu lehentxeago iritsi gara. Orduan aho zabalik geratu ziren heldu berriak. Leihoetan jende pila bat ageri zen. Lehen solairuan baserriko animaliak. Hirugarrenean oianekoak. Bigarren solairua hutsik dago. Horixe ote da gurea, pentsatu zuten. Eta logelara igo zirenean bere puskak ustera albizu bat entzun zuten bozgorailutik. Igerilekua zabalik, gro, ja, mu, ku, krin. Hango kurrinka eta arrantza marru, urruma eta orro saltxa. Katja eta lagunak ere jaitsi ziren, denek aurretik ariela. Eta ez zuen salto egin, bomba estilora! Txof! Etorri porritori. Orduan han izan zen izatekoa. Ariela azpian agapatu zuen. Nor eta gorila! Gorilaren begiak tximista bota zituzten, ahoak berriz trumoia. Mokotroko! Azer berba zatarra, hori birao kolosala. Ariela, ez duetara ikusita, zanga egin zuten bere lagunek. Ez zuten bakarrik utziko kinkala txartan. Han izan zen ito pasara. Maisu maistrak bizkor etorri ziren bakea ipintzera. Zer! Oi! Ene! Bizienako guztiek bazekiten sobera lagunak izaten saiatu behar zutela. Horregatik, afalorduan gaixuxak esan zion Katjari. Jasarriko algara katuaren mailan? Katua eta azerio kurruneko senideak gara. Katuak ordea, muturrak hartuta eskua sartu zuen Katjaren platerean. Zuk nik baino gehiago dituzu. Eta patata frigituak kendu zizkion. Han hasi ziren airean ahozapiak eta hogei koxkorrak, batzu bigunak bestea gogorrak. Meketre-perrekerreke! Haze berba zatarra, hori birao kolosala. Maisu maistrek zigortu egin zituzten ikasle guztiak. Baserriko animaliak, oianeko animaliak eta basoko animaliak. Afalduk gabe lotara. Katjak ezen zuen lorik egin, ernegazioz. Sare ere amorrur txor zebilen Katjaren belarrira helduta. Eta batean, aizue, plan bat bururatu zait. Esan zien Katjak besteei. Ipini izara gainetik. Mamuek bezala. Galdetu zion Bertolek. Bai, eta zuok biok jarri bata bestearen gainean. Linternaren argitan, Poto eta Txotxoren itzela ezenez ere zuen makala. Gau hartan, udalekuetan, batek baino gehiagok egin zuten pixa honean. Manez Patzikuk hain justuan. Mukutruku purruku! Haze berba zatarra, hori kuadrilla azkarra.